Bueno, gaur Arabako kampusera etorri gera, unibertsitatera etorri gera, gazteekin solasteko eta hitz egiteko, gure hausnarketak beraiekin konpartitzeko, eta baita ere beraien kezkak eta beraien iritziak entzuteko. Guk oso argi daukagu oso kointura historiko zehaz batean bizitzea tokatzen zaigula, eta tokatu zaigula, eta gure hausnarketa egingo dugu, estatuaren inguruan eta bar, baina baita ere transmitituko diegu bi erreflexio. Lehenengoa, nola baita ere gazte kontziente dira bere bizitza honetan kapitalismoak sortu dituen baldintzetan, nola baita ere inestabilidadea dela nabarmena, eta zentzu horretan esaten dugu beraiek bizitza prekario batetara kondenatu nahi dituztela, bizi baldintza berak natura eta planetan zalantzan jartzen ari dela kapitalismoa, eta zentzu horretan esaten dioguna da, eta esango dioguna da, badutela zer esan, badutela zer protagonizatu, eta horruan dei bat egingo diogu protagonizatzeko, nola baita ere Euskal Herriak behar duen aldaketa nazional eta soziala.